Kaixo ikusentzuleak eta ongi etorri berbagai saiora. Leintz Gatzagako herriari eskainiko diogu gaurkoa eta gurekin izango da Dorleta Elkoro Barrutia alkatea. Leintz Gatzagan bertan jaio zen Dorleta Elkoro Barrutia, 1973an. Laboralkutsako marketing departamentuan egiten du lan, Arrasaten, eta udalean aurretik ere ibilitakoa den arren, lehen aldia du alkate karguan. Unkituta jaso zituen aginte makila eta zumitzezko txibita, 2023ko ekainaren 17an alkate kargu hartu zuen egunean. Dorleta Elkoro Barrutia, kaixo eta ongi etorri. Eskerrik asko, kaixo. Aurrera zoazte, 3. ikasturte politikoan, agintaldiaren 3 laurden, agortu biraia. Orain artekoaren gaineko, zer nolako balorazio egiten duzu? Ez dakit, positiboa, oso positiboa itzen dut, batez ikuspuntu personal horretatik ikasketa hondikoa, holakoetan ibili barikoa nintzen, gaztetan bai izan nintzen Gatzagan zinegotze gisa, baina oso gazte, eta urtiak pasata, nik uste dut oso pertsonalki oso positiboa, herrixangatik jasotako erantzunagatik bai oso positiboa, eta hasieran estresantia bai esango nauke, positiboa eta estresantia. Hasieran, ikusten duzu aldapa gora, eta oin ja gauzak itxen zabizenien edo bentzet ja hasi dienien bideratzen, urten biderra daukozu, ez? Baina, positiboa esango nauke. 2026 urterako aurrekontua 765.000 eurokoa da, iazkoa baino ia 106 handiagoa. Zerk eragin du egoera? Egoera ekonomiko honean dago udala? Nik esango nauke bai dauela, eta gero, badakizu eudeletik indako eskaera dela eta herri txikien dako elitzen dien funtsien aldaketa horre bai eragin dutzo asko Gatzagari. Azkenean hori guretako, izen da oxigeno pizkatxo bat hartzia, ala eta herri txikienetan badakizu herrizetatik jasotzen den hori, ez dala oso ondixe orduen ingresuak ez dauzkagunez guretako hori portzentaian asko da, ondion inbertsionetarako daukogun kantidadia, gure herrixan karakteristikak kontuen eukitza eta dituen beharra kontuen eukitza oso txikine da, baina aurrera pauso bat izen da. Hitz egingo dugu behar horiei buruz, ezaugarri horiei buruz, baina hitz egin dezagun egindakoei buruz ere badirelako nobedadeak, ezta? Hortxe dago esate baterako askotariko zerbitzuak eskaintzen diren eraikina, eskola izandakoa, bertan batzen dira ludoteka, liburutegia, iapaindegia, podologia zerbitzua, herriko elkarte eta eragilentzako batzarrak egiteko aukera ere ematen du, zer moduzko harrera izan du? Ondo, oso ona. Hasieran, kulturretxean geuken zenbait zerbitzu, batez elkarteko tokixak eta liburutegi ludoteka, udaletxe azpixan etortzen zen podologo eta afizio bat, eta irisgarritasun aldetik, dana konzentratzeko, jasangarritasun aldetik, pentsau jakun, egokixen alitakela planta bajo baten dana jartzia, eta hasieran aldaketak beti suposatzen dabe aldatu, baina zeatik oinondo, eta nik uste duten jentiak oso harrera hona euki dauela, gainera hor geuken alde batera eskola izandako tartia, eta beste aldien jaki honeko bulegoak zan beste tarte hori, biak neurri berdinean, dana eudaletxeko eraikin batian, irisgarritasuna bermatuz, eta orduan, eta gero jasangarritasuna baita energetikoki askoz errexau bideratzeko, orduen alde batera ludoteka liburutek, eta beste alde batian hori afizio, pelukeria eta podologoa, eta baita hori orduan. Harrera oso ondo, erabilpena gero eta ondixaua da, ordutegiak zabaldu indie, eta nik uste dut jentia gustora. Gimnasioa da, berrikuntzetako beste bat, urte berriarekin batera, ireki zituen ateak, 15 erabiltzaile ingururekin hasieran, baina kopuru horrek gora egitea zen, udalaren aurreikuspena. Bete da, aurreikuspen hori, zeintzu dira gaur egungo erabiltzaile kopuruak eta zer diote? Pozik daude kasu honetan ere? Bai, pozik, nik uste dut jentia oso pozik dau, oso gustora dau, 35 baten bueltan gauz, gimnasioko bazkide gaur egun, kontuen izan da 210 biztanleko herri bat garela, 35 bazkide gimnasioan egotian ikustu izugarrizko lorpena dela, eta lorpena baino, herritarren gandik sortatako behar baten ondori izan da gimnasio hori jartziana, ez? Eta nik uste dut erantzunen jakuela, eta beraien eskaera ziren jente asko sinesten ezagoen arren, reala zan, eta niretako lorpena ondixena da, jente gazte asko dau,
baina baita 40-60 artean, eta inkluso 60, 65, 70 horretako bai, jente asko orduan adintarte asko elkartzen dan, eta aurreko komentaritxo bat zan, ez? Jo, balen dendan edo zuritu baten inguruan elkartzen gien, eta oin hemen berrik eta itxen du, ez? Bakoitza bere neurrixean eta bakoitza bere jardunian. Baina nik uste dut izen dela oso positiboa. Lehorte jentiak eskatu dau, erantzun imunda jo, beraien erantzun bat izen da, eta oso gustora zentzu horretan. Eta dioztun moduan beste elkargune bat, garrantzitsua, herri txikia izatera. Hori da, beste elkargune bat, ez? Elkargune osasuntxu bat, eta gero hortaz aparte, aurten jarri dugu, hori da alata, eta jentian eskaeran baitan, baita, esan degun, batzuk bai die gimnasioko erabiltzailea, beste batzundako gauza berritxa da, eta jentiak uste da hori dala bakarrik, pixkat, ez? Oso jente gaztiantzat, edo oso matxaka nahi dago izatea jente horrentzat, eta jente nagusia pizkatu hurbiltzeko, eta danetarikoak hurbiltzeko, atroneko zerbitzu bat jarri dugu, ostegunetan joaten dira 4 orduz, eta laguntzen dutze jente pizkat bideratzen, osasuntxu izaten, eta nik uste dut orokorrian balorazio positiboa. Berai galdetu biko jake, baina nik uste dut jentia balorazio positiboa indauela bai. Lokal bat utzi zenuten haren ondoan libre, nerabeentzako izateko asmotan, okerrezpanago, ez dakit nola baiteko urratxik eman duzuen kasu horretan? Bai, dagoeneko nerabiak handaz, lokal hori printzipioz dau 16 urtetik gorako gaztien dako, beste eskakizun bat be egon zan, 16 urtetik berakoak zerrez, edo nun, eta orduan liburutegi ludoteka horretan, liburutegi ludoteka ez dauenean erabiltzeko ordutegi murriztu batzutan izten jakue, baina gero 16tik aurrera jentia duk aukera, beko lokalean, eta ja gaztiak sartuta dauz, eta ja lokal hori baita martxan dau. Adintarte ezberdinak ari zara aipatzen eta injustu ere galdetu nahi nizun, gaur egun, zenbat biztanle zareten Lehintz Gatzagan, zein izan den bilakaera eta nagusiki zein adintartetako jendea den? Gaur egun, zehatz emeat ez dakit, porque horroak izu azken egoten die errolda aldaketa batzuk eta alokairu batzuk badaz, baina 210 inguru horretan ibiliko garaz, 208, 212, tarte horretan, eta adintartean ikuste dut, adintarte nagusisa 40, tarte horretan, 75 tarte horretan egongo garela, orduan, gizarte dena doi moduen, danok goruzka, eta esperantzakor, herri txikiak biziri mantentzeko, gaztia atzetik datozen gazte horrebe familia edo familia gazteak egartzen ditugun, porque printzipioz, nik uste dut Gatzan azkenengo jaiotza izango zala, Bentafrian bizidan eskatilaren bat, eukiko itxula urte eta piku 2 urte inguru horretan. Orduan, bai, adintartian nahiko gorakadoiak gizartian orokorrian bezala, baina geurian ikusten dut herri txikinetan ondion eta indartsu hau. Hori adintarteari dagokionez eta biztanlegoari dagokionez, biztanle kopuruari dagokionez, izan da gora bera nabarmenen bat azken urteetan edo beretsu mantentzen da? Nik uste dut hor bai egon zan gorakada garrantzitsu bat 2000 aurreko 97, 2003 urte bitarte horretan, izugarrizko gorakada bat izan, 80. hamarkadan esango nauke aurreko, baino gero, joan da, jeitxiera egin zan, eta gero jeitxia horretan nahiko mantendu daun. Badauda gorakada, berakada batxo batzuk, baina, eta bai egon zan hor gero, igoera horren ondorioz, jeitxiera handi bat, eta gero ja mantenduaz. Halako tokietara bizitzera joateko autu egiten duen jende erakartzea gero eta zailagoa da, eta ezinbestekoak dira horretarako jada aipatu ditugun zerbitzuak edo bestera batekoak. Bai, ezinbestekoa ontxe gabitza, hain zuzen be, pixkat hori landuguran, eta holako herri txikinetan ez udala bakarrik, nik uste dut udala eta Gatzan badauz askota, eragile asko, eragile horretako jentia, izan oso jente aktibua da, eta danon artien daukoen erronkia da herria biziri mantentzea. Eta herria biziri mantentzeko zalantza barik herritarrendako zerbitzuak egon behar egotea derrigorrezkoa, eta zerbitzuak ez baldin badaude, aldan eta gertuen egon zerbitzu horreik hau da mugikortasuna, aldan horrexen mugikortasun duin bat bermatzea ere garrantzitsua da. Orduan, bai badakin, bai bestiakin lanketea itxen bagabitz, etxe bizitza da beste bat, orduan, pixkat hiru adarrorreik hartu eta aldan neurrixen landu, baina udaletxetik eta eragileetatik bebain ikuste dut, inkluso itxen dituzten ekintza kultural horri bebai herrixia bizitasunen buten dutzi eta herrixia mapan jartzen dago, orduan, danok itxen gauen lana garrantzitsua da, baina beharrezkoak zerbitzu horri bai. Eta etxe bizitzak ere aipatu behituzu, etxe bizitza eskuratzeko zailtasunei aurre egiteko eta landa eremuen despopulazioa geldiarazteko nolabait esatearren, Gipuzkoako Foru Aldundia ere badabil lanean, duela gutxi izan genuen saio honetan bertan Lurralde Oreka Berdeko diputatua Xabier Arruti, eta Lehintz Gatzagan proiektu baten garatzeko asmoa azaldu zuen. Zer esan diezagukezu proiektu horretaz, zer nolako etxe bizitzak egitea da asmoa eta non?
Bueno, printzipioz, ondion, gauzia dugu adierazi gauen nola gatzagan badauzen, eta ingauen zailkapen bat, etxe bizitza zailkapen bat, jakiteko zenbat etxe bizitza da zen salgai, zenbat etxe bizitza da zen utxik, baina ez dauzen salgaik, eta zenbat etxe bizitza dauden alokairuan. Eta, pizka guzti horrekin mape bat ingauen, eta herri galdeketa, herritarrekin batera hasi gare dinamika batzuetan parte hartzen ikusteko nola bideratu etxe bizitza horien alokairua edo etxe bizitza hori betetzea. Hortaz, haratago, badaude beste partzela edo etxe batzuk nun agian posible izango litzaken itxia etxe bizitza berrizek. Orduen Gatzaga ezagutzen dozue, segurazki danok, hemengo inguruko gehienok, orduen Gatzagak daukon estrukturagatik eta ertaroko forma horrengatik gure helburu da printzipioz harresietatik barne dauden partzela edo etxe horiek batez be bergaitzia, ez? Osea, ez gare hasiko gauza berritxak erekitzen eta gainera orografiak beste ez dau aukera larrei emuten, orduen bai detektau zien bitoki partikularrak die, nun etxe bizitzak eitxia posible izango litzakien, eta niri etorri jatien, urbildu jatien aldunditik, daukien etorlurren bitartez, printzipioz, posible litzakela beraien laguntzakin eitxeko etxe bizitza batzuk, nahiz eta partikularren terrenuekin orduen. Bideragarritasun plana eitzen dabitela komentauztien, bitokitan uste dut, okerrezpan hau, baktek emun aldau, ez dakit, bost etxe bizitza itxeko aukera eta bestia beste lau bat edo bai, nik uste Gatzagandako bost edo lau izan aldala zenbaki politxe, etxe politxeak urteten baldin badie perfecto, eta momentuz ni dau, beraien zai, hau da, bidegaragarritasun plan hori itxen badau eta ikusten baldin bada, eta akordiora altzen baldin badie partikularrekin, nik txalotu ingo dut, noski baiet, eta gero beste laukera litzaki ikustia berze partzela dauden udaletxean partetik, hortik urtengo ez balitz, hau da bergaitze hori ez balitz esengo posible, eta beharra balau, udaletxeak nun jarri partzela horrek, baina esaten dutzu paraleluan, herritarrekin lantzen gabiz dinamika batzun bitartez, jenti erakartzeko, atesateko, eta horretarako laguntza segurazki komunikabidei beskatuko dutzu egu, gure helburua da jarraitu dinamika hauekin, baina ez bakarrik herrian, baizik eta inguruko herrietan baita, inguruko herrietako gaztei Gatzaga bertako aukerak ezagutzera emun, eta segurazki gongo dago ateirekitako jornada bat, unibertsitateetan egiten da bezala Gatzagan ere egiteko intentzioa dukagu, jentia gerturatzeko eta ikusteko beintza ze aukera dauden. Beraz, asmoa da, bertako gazteei eustea ez ezik, ahalko balitz, inguruko herrietatik ere, jende gaztea erakartzea herrira. Hori da, jente eta familia gazteak erakarri aldan neurritzen, bai. Aparkaleku berriak egitea ere bada asmoa, Gatz museora bidean egingo dituzue, zein puntu aurre ikusten duzu horretarako? Bai, printzipioz, aparkalekuak, gaur uste bukatuko diela obrak, eta horrek aurrek ikusten genituen beratzi gehiago, 12-13 bat aparkatzeko toki berri, eta dau gaur egungo bai museorako bideko edo dorletarako bideko hasieran eskerraldean, egingo ditugu batzuk, eta gero eskumak aldean, egingo ditugu beste egokitzapen lan batzu diela, eta beste lau bat edo irtengo dira momentuz, horiek, eta gero bai dauzkago aztertuta toki batzuk nun agian aurrerantzian aparkalekuak etxeko aukera ongo litzake, baina esan dut moduen, gure orografiak asko ez dau permititzen, baina bai india azterketa minimo batzu bintzen jakiteko itxera, zeintzuk izango litzakien toki egokixenak. Eta beharra badago? Printzipioz herrian, olako herriek zer daukie, zer dakarkie, familia guztietan kotxe asko egotia. Azkenean, eta mugikortasuna, gero eta jentia nahiko posi dau, gero eta autobus zerbitzu gehiago, behintzat urte batzutatik ona, autobus zerbitzua egon badau, orduan, baina landa guztiz bebai, lanerako joateko etortzeko lakorri baten behar dozu, baserri inguruetan bezala, orduan horrek esaten daun, izterri txikinak izen portzentain kotxe asko ditugula. Guretako bakarri dia espazio asko behar dugu, kalkulau, 100 kotxetik gora egongo garela, eta herrixen 150 biztanleen bueltan gazela. Orduan horrek esan nahi dau, kasi karneta ukitzeko aukera dukon edo nork ia, edo portzentai altu batek bere kotxe propioa dukoa, orduan behar ditugu toki horiek gehi, Gatzaga ez dakit baino nahiko turista mugitzen dira, aste bukaeratan, edo turismo gastronomikoa dela, edo mendizale turismo aktiboa dela, edo museora datozela, orduan minimo batzu behar dituzu baita horrendako, orduan hasieran ez guazen bermatzera mintzen minimo horrek, eta gero behar gehiago badau, baina gainera gure helburua da alda neurrixen, aparkalekua jarri herritik gertu, baina kanpuan, ze herriko harresi barruan dauen gune hori, eta adokinaua dauen gune hori nahi dugu kotxiak bertatik aldan horrixen ateratzea. Oin arte danak hausenan, eta bagabiz poliki-poliki saiakerak eitzen kotxiak bertatik ateratzeko, eta ez bakarrik
estropea bitxan dalakoa daukin hori, baizik eta herriko kaleak estuak dira, eta ondarea balore badauka, zalantza barik, nik uste dut, eta oinezkoei prioridade emon behar jake orduan. Gertatzen dena da bai, baina kotxeak ataratzen baditut, nun baiten jarri behar ditut. Eta nun bait hori bilatzea gatzan, ez da oso erresa horregatik gabiz pizkat, faseka edo pausoka. Esan duzu, garraio publikoa urte batzuetatik ona, nabarmen hobetu dela, baina bada gaur egune erantzun zaindu zuen eskaera berriren bat, edo aldunditik proposamen berriren bat? Bai, printzipioz, bai, debagoienako nik uste dut herri guztia dauki beren eskakizunak, azkenien mugikortasun jasangarria sustatzeko, eta beti danik esan da, ez? Hemen, mutenga beste puntan gazela, eta ez dauko bete egia esan gure baiaran, trenik ez egotia handicap da. Azken finean, autobusakin, bermatu behar dozu bestatoki batzutan, autobus eta terrenarekin daukien zerbitzu jari hori, ez? Eta herritxikinetan ondion eta gehiago, baina, guk oin arte, ondala urte batzuk, ez dakit esango nuke, 7 bat urte lortu zen ja orduro autobus bat eukitzea, nahiz eta bat izen eskaripekua eta bestia pasatzen den autobusa, eskoriatzaraino heltzen da, eta bat arrasateraino dator eta batzuk atxabaltara, eta oin eskatzen da pixkat ajustatzea ordutegi horiek herriko behintzat gazte, ume, eskoletara, medikora eta zerbitzu minimo basiko batzutara heltzera gure den pertsona horrek heltzeko dagokizon orduetan. Eta, gero, segunetan hori da, azkenin ezinbestekoa da, hau eskalona da, ez gatzak lortzen badau, eskoriatza lortu beharko dago, arrasatera heltzeko, eta arrasaten lortu beharko dago, hiriburuetara, doinatira heltzeko, bestela azkenian mugikortasuna geratzen da murriztuta zeure entorno horretara, eta zerbitzu guztiak ez dauzo, ez? Eskakizun batzuk badaz, bideratuta da saldun dira, eta, aber. Aipatu duzu baita ere, harresi barruko herriko zorua galtzada arriskua dela, ez da? Eta hori, oker ez baldin banago, nahiko kaltetua dago, ez dakite hori konpontze aurre ikusten duzuen, ze kostu duen eta zer suposatzen duen horrek, Elantz Gatzagako udalarentzako esate baterako, laguntzarik izan daitekeen hori onbideratzeko? Bai, hori da, mazke, erronka, gauza bixak ez, erronka eta helburuetako bat, ze printzipioz hori kaltzadori guretako, gure ezaugarrietako bada, baina bai da oso ez mazke zarkituta estropeauta eta bergaitze bat behar dau bai ala baita, gero hortaz aparte Gatzagako espaloiak oso estu edie, porque baina gaur egun irisgarritasuna bermatzeko 30 edo 22 edo inkluso leku batzutan 15 zentimetroko espaloi batek ez dutzu eserritzen. Orduen gure helburue litzake espaloiak eta kaltzada dana neurri berdinean jartzia, bai, noski, markaua zein dan espaloia eta zein dan kaltzadako partia, baina hori aldatzia aurrekontu atara dugu, dirutza da, 6.000 eurotik gora da, osea, badakit udaletxe handiendako hori ez litzakela, baina dirutza da, edo nahiko 8.000 euro bat botaizu, osea, eta orduan horretarako diru laguntza potentea beharko genituen, diru laguntza bat bideratu dugu aurten, eta aber posible dan, espero dugu maiatza ekainerako ebazpena helduko dela, eta ebazpen horren baitzan ikusiko dugu egiterik dauen, ala ez dauen, segu printzipioz horren pendiente gauz horre barik ezin dugu aurrera pausorik emun printzipioz gaur-gaurkoz inungoko diru laguntza barik. Aurreko baten bai eskainiko soskuen okerrezpana baldunditik, 2 urte bai eskaaren gauen, baina kontuan izen da, tokaten jakun portzentaia eta zan kantidadi ezin izen gauen aurrein, orduan itxi gauen gorako, eta berrengoan suerte dagoen, zen ikuste dut horrek herriari baita kriston aldaketa emango zotan, eta bat ez bakarrik itxura eta ez bakarrik nola duden kaliak, baizik eta irisgarritasun ikuspuntutik Gatzaga moduko maldatxua den herri baten dako izugarrizko aurrera pauso izango litzake. Asko lagunduko luke harresi barruan ibiltze horretan, eta harresia bere ere bada berritzea asmoa. Bai, hor printzipioz eskaera berdinean edo proiektu berdinean, fase desberdinetan bezala egiteko, azkenean bakoitza berea dago, baina bai jaso ditugu inkluso herritarren baten ardura, harresiaren segun eta zetokitan sekokagune konkretuetan dagoen egoera dura sartzen dira, pitzadura daudela, orduen hori bebai kontuan daukagu, eta pixkat harresia, gauza bada zerbitzuak, esan dozuna, zerbitzua poliki bagoiaz, guri tokatzen jakunak eta aldundiarekin bebai lanien zerbitzuekin aurrera itxeko, beste gauza bada etxe bizitza, garrantzitsua da, eta beste gauza bada herria bere ondarea, eta harresia
eta lurra eraikinak gutxi gora bera gatzan ondion egiteko dauz, baina asko eta asko bergaituta daude, baina hau faltako litzake eta arrasia baita bai, garrantzitsua guretzat. Legintz gatzagari buruz ari garela ezinbestean aipatu behar dugu, Gatz Museoa ere, hain justu ere, asteburuaz geroztik, zabalik dago berriz ere, hasi dituzue, bisitak, gatz produkzioak ere aurrera jarraitzen du, kasu honetan, nobedadea bertan, lehengo gatz biltegiko eraikinean egokitzen diharduzuen aterpetxea, ez da? Hori da, badatoz bai, hori da, bagabiz, han gunearren edotza emun, pixkat, orokortasunean hartu, eta ez hemen da museoa, hemen da ekoizpena, ardaz beste zenbait eraikin, eta eraikin horri balorian jartzeko baita, hori da, azkenengo gazfabrika egon zan toki horri, lehengo harrera sana, hori aterpetxe gisa jartzen ari gara, gertatzen dana da, hasi ginen obra minimo batzukin, gure helburua zen refugio moduko bate itxia, eta aldunditik esan zuen, printzipioz, ez dala existitzen araudi bat horretarako aterpetxe bat berko genuke lain, orduen, karo, exigentziak handia badi, orduen, karo, horrek suposatzen du inbertsio handiak, orduen gabiz poliki-poliki faseka, baina espero dugu hurrengo urterako, bukatuta, fase guztia pasata bukatuta egongo litzaken, ondo egokituta, eta gure helburua da, 22 bueltan dako loiteko tokie jarri, eta hola egongo litzateke Gatz Museoa, Gatzaren ekoizpena, aterpetxea, eta gero beste helburutxo bat bai diru laguntza baten baitan eskatu dugu izango litzake segurazki txirrindularien edo txirrinduarekin zerikusia duko museoa bai, aldan neurrizia repositorio bat behintzat ekartzia Gatz Museo inguru horretarako. Horretan buru belarri dabil txirrindulari elkartekuak dorletan daukien espositorio edo daukien han euren kabuz itzen dauelan, erakutzi, esplikau eta guzti hori, baina bai uste dugu igual behar dela leku bat, nun ezetasuna, azkenean ermita bat edo eleiza bada, arek suposatzen duen guztiarekin, itxi, ireki, erantzunkizuna, eta guk bai udaletxetik albadegu bertara zerbait ekar eta behintzat mensino batein, helburua printzipioz litzake dana dorletako Gatz Museo inguru horretan konzentratzea. Tira, eta esan dugu ezta, bertan aterpetxea, egokitzen diharduzue, gaztainuzketako etxeak martxan daude, eta laster zabalik izango dena soran etxea. Hori da, laster, espero, bai, uste du bai ez, hori beraiek, baina, ja urte baten bueltan hartu zabienetik pasata izango da, bai, eta, gaztia hartu dienak, oso notizia positiboa izan zen bere egunean, horrek ekarriko da mugimendua eta ez hori bakarrik, ja gazte batzuk etortzea inbertsio bat eitxera, olako inbertsio bat eitxera Gatzara, eta Gatzagara bizitera etortzea aurrera pauso bada, eta hor bai da berria nahiko espektante, esan digun, hotela bai, baina taberna, restaurantia zabalduko daue, eta nik uste dut beraie badabizela, aleginetan hori bebai hola izateko, aurrera pausuak emuteko, eta danon esperantza be hori da, zen ikuste dut olako punto batek herriari bebai, lehen esan dugun, zerbitzu bada azken finan herrirako, badaukagu jatetxe bat, badaukagu plazan denda taberna bat, baina beste punto bat eukitzia, nik uste dut gainera gainontzeko zerbitzuendako ere lagungarri dela, ez dela kompetentzia baizik eta lagungarri dela. Eta noizko esan duzu, ez dakiztula seguru? Ez nik hori, beraiek esango dutzu ziurra, baina nik uste dut epe nahiko motzian zabaltzera etorriko dela. Ez dakitena da, dana bere osotasunean, edo hotela bakarrik, edo baina. Lehentz Gatzaga zen, debagoienean mendi lasterketari gabeko herri bakarra, baina jada ez da. Izan ere, berriki ez da, hilabete honetan bertan egin duzue Gatza Trail, lasterketaren lehendabiziko edizioa, 250 lasterkariren parte hartzearekin, geratzeko etorri da? Nik espero, baietz, egin desue, ni herritar moduen sartzea ondo dau, baina udaletxe moduen baino nik uste dut egin dute, ez? Horre, batez be, gazte uste dut horren bueltan, eta izen diegai herri guztia mugitzeko, eta herriko gainontzeko eragileak bai, beraiekin batera, honetan lan etxeko, udaletxea bai implikau da, guk esango aldagoen guztian lagunduko dugu, eta gure partetik inalduguna egingo dugu, baina nik uste dut zoriontzekoa dela beraiekin dako lehena, eta eskertzekoa herritxar danon partetik egondan erantzuna, ez? Eta nienaz oso, egonaz gertuan egon nintzelako, baina orokorrian balorazioa bai antolatu da bien sortze horrein dako, bai egondan jentia eta parte hartu dauen jentian partetik, izen da oso positiboa, eta nik uste dut keixa bakarra izan da autobus zerbitzua esalako kumpliru ez jarri zan horren baitxan, baina aldundiarekin hitz egin dugu, eta beraiek esan dago pixka ze gertatu zen, eta justifikau daue, espero dugu berriz ez gertatzia, baina gainontzeko danien, eguraldi xabe bai, olako evento batean laguntzia kristona da, eta eguraldi oso nahin zauen, orduan jentia lusatu zen gabeko
Gaberarte Gatzagan, eta oso ondo, eta 250, nik uste nauen, bueno, apuntauko naz, edo apuntauko gare, eta hiru lau orduan bueltan jarri zituen egunien dorsaldanak bukatu zituztela, orduen arrakasta hasieratik, eta arrakasta ondoren, eguraldizea, antolakuntza, parte hartzea, eta giroagatik, eta orduen hori. Eskerrak nik uste dut eta jakula danoi, esatia danoi, porque jente asko parte hartu dau, 70 piko bolondrez Gatzagan lortzea kreston lan haitxia da, horrek atzetik lanketa badauko, eta zoriontzia borburu belarri bideen sortze gaztiei. Lehentz Gatzagako alkate moduan, gonbidatu zaitugu gaur, baina mankomunitateko lehendakaria ere bazara, eta galdetu nahiko genizuke, azken bolada luzean, behin eta berriz errepikatzen diren edukiontzien erreketei buruz, bereziki lehentzaldian eta batez ere Aretxabaletan esango nuke. Aurtengo urtean esate baterako 3 hilabetean, debagoienean orotara, 23 zenbatu ditugu, ez dira datu ofizialak, goienan egindako albisteetan oinarritutako datuak dira. Aretxabaletan bakarrik, iaz, 53 zenbatu genituen, eta gaia ez da berria, jada duela 4 urte esate baterako, Aretxabaleta, Arrasate eta Eskoriatzan, 2 hilabete pasatxoan, 57 edukiontzi erre zituzten, 52.000 eta 500 euro inguruko gastua eragin zuen horiek berrizteak, ordezkatzeak. Ez dira txantxetako kopuruak, zenbat kostatzen da edukiontzi bakoitza eta ze gastu ari da suposatzen hau guztia mankomunitatearentzat. Bueno, edukiontzi bakoitza, plastikozko edukiontzia kontuen eduki barik zerraia jarri da lan pedal, jarri dela gutxi gora bera, eta karri dut ez nahazteko, baina beratziren bataz beste, segun ze tamaina, baina bataz beste, beratziren da 50 euro inguru, plastikozko edukiontzi bakoitza. Orduan, erreten dan bakoitzean hori gehi, zerraia baldin badauka, koste badauka, remontajea dauka, pedale jarri behar da, orduan, ez dela txantxetako gauza, ez da txantxetako gauza, eta horren ardura badaukagu, ez? Eta zuk esaten duzu moduan, urtiak doiaz arreketetan, igazko urtia izan zen segurazki potentiena esan nahi dut, igazko urtian eta datuak badauzkagu, eta bai, esan duzu moduen Aretxabaleta, baina nik uste dut herri konkretu bat seinalo baino, esan behar dana 52 arreketa egon ziela, itzela da, eta 52 erreketak suposatzen daude kontenedore asko, 100 kontenedore, zekaro, erreketa bakoitzean, batzutan erretzen da bat, beste batzutan bi, eta beste batzutan gehiago suposatzen dauen, ez bakarrik koste ekonomikoa, importantia dela, baizik eta nik uste dut horra arzibi garela pixka dano begire, ingurumen ikuspuntotik zer suposatzen dauen, ze arrisku dauzkan baita, inguruko kotxiak, erreketak berak, orduan, suposatzen dauena, arduratzekoa da, eta bagabiz horren bueltan, datuak ikusi, baina datuak ikustea ez bakarrik ez da ez erreitzen, orduen ondorioztatu, zer egin aldan, pentsau, eta, Hori da, ez da izan ere, uneotan gu ikusten entzuten ari diren ikusentzuleak ere hariko dira pentsatzen, eta horren aurrean zer egin duzue, zer egiteko asmo duzue, zertan dihar duzue? Printzipioz hori ez, printzipio datuak aztertu, egon gare ikusi dugu erretzen. Nik uste dut, hemen dauena da, bizikidetza edo kontzientziazio edo enbiar dana da lehenko kanpaina batein ekiditzeko ez erretzia. Osea, ze gauza da, saiestu dugu erreketa horrek izen daizien aldazien eta murrixenak, aldazien eta ez izeteko arriskutsuek eta horretarako jarri aldogu ikusi nundauzen puntu baltzak, aztertu. Zer rein aldan, ertzainakin ibadakit alkatiak, tokixen tokiko alkatiak hitz egin da daukiela, eta, tokixen tokiko arazua, lekua, momentua diferentia izan da. Orduan oso zaila da patroi bat bilatzea. Alde batetik hori, nik mankomunitatetik bebai, email pare bat izan ditu beraiekin, baina ez da oso zaila da, 200 piku punto dauzkagu. Orduan, jarraipen bat itxeko eta punto guztietan vigilantzia jartzea oso zaila da. Kamarak, ezin die jarri. Saiatu izen gare, baita, beste toki batzutan, ingurumen teknikariak, pixkat ikerketa lantxo batein da ikusi zauen badauzela, kontenedore batzuk, jartzen baldin badozu, auto, ez dakit, beraie daukiela sistema bat, botatzeko eta zute hastin baldin baditxungitzeko. Probak egin dira, ez dira eraginkorrak, kosto handia daukat eta eraginkortasuna frogatu da, eta ez dira eraginkorrak orduan horri ere, horrek bere prozesua dara mekarri frogak egin gauza desberdinekin ikusi. Ikusi dugu ezet, orduan, beste aukera bat izan alda, azterketa ikusi, puntu baltza zeintzu dien, oso zaila da, esatzen dut patroi bat ez da errepikatzen, puntu geixen erredien puntuetan fangare aldatzen poliki-poliki kontenedoriak eta metalesko kontenedoriak sartzen, eta horrengo alitzake jarraitu ikusten, metalikoak ze puntoraino erantzun alda bien, behintzat, arrisku hori murrizteko, jakinda
koste bat handituko da biela, koste nahiko Garestiagoak garestiagoa direla. dira, nik uste kontenedoreko 800 euroko buelta bat egon aldala plastikozkoa izan edo metalezkoa izan, horrek Bikoitza, ja. suposatzen dutzu gero segurtasuna, sagata bekartzen dago, orduan sagata hori ikusi da nun jartzen dien, orduan dana gainera ezin di aldatu, metalak ez da emuten erantzun ona organikuetan, ze hor deitzu, osea ez dauka sartze ona organikuetan, plastiko asko oso hobeto da, orduan aldatuko litzake normalian papeletik hartzen die beti zutiak, ez? Orduan, papera kartoia eta ontzi harinetan aldaketak egiten hasi, baina landabe, kontuan izan, 200 piku puntu badauzkagu, puntu bakoitzeko 2 kontenedor aldatzeko, suposatzen dauen ekonomikoki inkrementu horrekin, ondo pentsatu behar dalaga, zerrein, eta nolain, eta ez da bakarrik, osea, esan nahi dut, mankomunidaden ardura da, ordezkari politiko guztien ardura da, alkaten ardura da, eta hau hitz egin da, bai mankomunidadeko plenoan, eta baita hitz egin izan da, gainontzeko, adibidez EAJekin hitz egin da daukogu, beraien ardura bai hori da, EH Bildukin hitz egin da daukot, beraien ardura hori da, uste dugu, arazo sozial bat, entre comillas, ez hartu digun dela, eta, bageneukan agerraldi bat, zerbait egiteko intentzio aurrekurteko irailean, pixkat gauza lasaitu zen, gero berriz ere piko bat egonda, oin pixka lasaiagoa daukago, baina nik uste dutena hemen kontzientziazioa ezinbestekoa dela, eta hortan botatzen dutzu ez zeuei, komunikabidei bai, esan ez, hemen egin behar dana da, ez dakit ikerketa lan bat argitaratu zerbait jentia kontzientziatzeko, konturatzeko zer suposatzen dauen honek, eta ez bakarrik ekonomikoki, osea, nik uste hau beste arazo badala, orduan hasieran pentsatu, zetan gabizen, eta gero, aldan neurrixan, eta ezin baga, hortik aldaketarik ez badator, noski baiet, segurtasuna bermatu, eta horren baitxan, ikusi, pausoz pauso nola joango garen horre aurrera itzen. Badira mankomunitatearen baitako eta eskualde mailako beste bat gai interesekoak horiei buruz ere galdetu nahiko genizuke, Dorleta, hortxe utziko dugu, gonbidapena luzatuta aurrera gorako, helduko diegu mankomunitateko gai horiei beste kasu batean, besteak beste hiri hondakinen gaikako bilketara etorrita ere, ere badagoelako kezka ez da, 180koa izatere iritsi zen tasa hori, gaur egun 170koa da, 10 puntu azpitik dago, horrek ere kezka eragin dizu eta bada sentsibilizazio kanpaina bat, ikerketa bat jarri bituzue martxan, hitz egingo dugu aurrera begira, esan moduan horri buruz, baina agurtu baino lehen, aste santua gainean dugu, turismoa, esan genezake, barnealdean ere gero eta ahalegin handiagoa egiten dela turistak erakartzeko, eskaintzak osatzeko, ze aurre ikusten dituzue aurtengoari begira? Nik uste dut aldatzen dabiela, turismo aktiboak pandemia garai horretan eukisa honez, bere bultzakadatxue, eta nik uste dut gure baiara horretarako oso egokisa dela, dauko ikusteko, ibiltzeko eta disfrutatzeko toki asko, bai gastronomiko ikuspuntutik, ibilbide ikuspuntutik eta kulturala bai ez. Orduan, hor esango zu bai gatzagatik, alegin eitzen dugu, gu baduko gure nortasuntxua bai, lehen komentatuan Gatz Museo horren baitan, eta baita Debagoieneko turismo bulegotik, nahiz arantzasun dagoen bulegoa Debagoiena danari erantzuna emoten dotzena da, eta orduan eskualde mailan batez be turismo aktibo hori sustatzen, gainera datuak esaten dago aldatzen badoiela hasiera baten arantzasun kokatuta duenez turismo religiosoa garrantzi asko zaukan, jarraitzen da edukitzen, noski baiez, baina turismo aktibotik gero eta jente gehiago ikusten da, aktibo esaten dut pixkat, mendizalde, ibiltari horreitan, eta horre orduan ibilbidea markau, ibilbide garrantzia oso garrantzitsu da, eta gero aparte Debagoieneko eskualdea baita dago sartuta beste proiektu baten Iruma deitzen da, Iruman komunidade batera hartzen ditu, eta pixka da, esateko, barnekaldean badaukogula baita, ondare kulturala, gastronomia, ibilbideak, eta zer eskaini eta barnealdea ere importantea dela orduan. Nik uste dut urterik urteen, eta jasangarri izateko bebai tamainan hartu behar da turismoa, ordu baina urterik urten ondion etortzen den hori jasateko aukera badaukagula, pixka eta handitu dela, eta nik uste dut badoia zela barnealdeak eta zonagune berdeak, gero kapaz izen beharko gara hortan bizikidetza baita bermatzeko, baina bagoia zela horrela pausuak ematen bai. Dorleta Elkoro Barrutia, agortu ditugu minutuak, baita gehiago lapurtu ere, hemen utziko dugu, eskerrik asko bisitarengatik eta hurrengo batera arte. Zuei, eskerrik asko.